Gaur itzengo dugu hezetasuna ingurun. Pentsatu behar dugu normalian, bereziki barruko landaretan, landare gehienak hiltzen baitugu da ur gehiegi botatzen diogulako. Orokorrian beti utzi behar dugu lurra pixkat sekatzen, gero berriro ureztatu ahal izateko. Ur gehiegi botaz gero sustraiak usteldu daitezke, orduan landaria ez da errekuperatuko. Aldiz, ur gutxiegi botatzen badugu, landaria ximeltzen hasi daiteke, baina orduan ureztatzen badugu, landaria normalien ez da hilko. Joera izan behar da, gutxiago ureztatzea hori bai. Zaila da eraberian, zehaztia zenbat ureztatu, ze dena da landariaren arabera segunetan jartzen dugun, edo korronteri badagoen edo ez, edo guzki askok ematen diegun edo ez. Duda baldin badaukagu ureztatu behar dena dela ez, askotan egin dezakeguna da lurrean behatza sartu, eta ikusten badugu gure behatza hezetasun puntu bat sumatzen duela, ja pentsatu behar dugu landariak horrekin nahikoa duela. Edo, bestela askotan izaten da, mazeta bera hartu eta pixuarekin. Landarea ikusten baduzu pixua asko galdu duela, ur beharra dauka eta ur pixka bat gehiago bota. Lorontzitan normalean sustratua asko errezago sikatzen da. Eta lurrean hezetasuna beti errezago edukiko du. Eta eguzkitan denbora asko baldin badago, baita ere pentsatu behar dugu ura botatzen badiogu ere, beti joera izango da ur hori ebaporatzeko. Ikusten badugu asko sekatu dela ez da behar bada landareak hartu duelako ur hori, baizik eta eguzkiarekin joan delako, beraz. Orduan bai ureztatu beharko genuke.